Arratsaldeon, ongi etorri arratsaldeko saiora. Saion hau ez da goizeko nenbiditan gehatuko, ziur nago, goizekoak bezain interesgarria izango dela. Nola nahi ere, saioekin hasi aurretik, pare bat eman nahi nituzke. Izan ere, badakizue saio hau amaitutakoan, saio osagarriak ditugula. Leheno aipatu den moduan, Gasteiz ezagutu ahal izateko saio osagarria ditugu. Eta zuetako gehienok, horietako baton batean edo, izena emana izango duzue dagoeneko. Esan, nondik eta zein ordutan aterako garen saio horietara joateko. Errekalehor eta Gasteiz errebeldea ezagutzera joango garenak, aterako gara ate nagusitik, gu sartu garen ate hau ez da ate nagusia Olarizu aretoaren parean dagona da. Eta bertan, erreferentziako pertsona ni izango naiz, nik izango du zerrenda izena eman duzuenak, zatoztela ziurtatzeko. Gero, Gasteizko euskararen historia ezagutzera joango direnak, ordu berean, aterako dira, baita ere ate nagusitik, eta uste dut erreferentzia Alazne izango dela. Alazne da areto honetaz arduratzen ari zen, edo bestela, Ainhoa Latatu izango da erreferentzia. Martxoaren 3ko historiaren berri izan nahi duzuenak, edo hortarako izena eman dezuenak, justu gu sartu garen ate honen aurrean batuko zarete, arratsaldeko 6:30, eta bertan Nekane Intxaurtza izango da erreferentzia. Ez dakitu hain ez dut ikusten? Atzean kaso egiten nahi dan neskatxa jator hori. Eta, esan, errekale horrekoa beteta dagoela, beste bietan oraindik badago tokiren bat, beraz, inork izenik eman gabe joateko gogorik balu, azaldu. Eta azkenik, mahai inguruan izena eman duzuenok jasoko zenuten gonbidapena, eta hori Oian Eder Jauregian izango da, eta arratsaldeko 6:30 hasiko da. Esan, mahai inguruan ere badagola lekurik, eta gonbidapenik gabe ere, tokiak bete arte joatea badaukazuela. Bertan, irati egongo da. Gainerakoan, nire aldetik besterik ez, bide emango diot arratsaldeko solasaldi interesgarri honi, Idoiak kidatuko duena. Eskerrik asko, Latz, oharrak oso ondo ematen dituzu, bai. Arratsaldeon zuei ere, dagoeneko bazkal osteko sistatxoa edo espero dugu ez egitea, hori da hemen mailan gaudenon helburua. Mahai inguru hau antolatu genunean, nahi genuen guztiontzat interesgarri izan zitekeen eta ekarpenak eta jakingarriak bilduko zituen jendea ekarri, eta usten dut plantel ederra daukagula hemen, gaur arratsaldean. Ezagutzaren divulgazioa ahalduntzeko tresna. Nik uste dut izenburuak dagoeneko nahi bat ere erakusten duela, saiatuko gara bakoitza aletzen, ezta? Bai, pixka divulgazioaren alorrean zer pentsatzen duzuen eta nola ikusten duzuen ikusten, eta bestetikan ahalduntzeko tresna. Hitz potoloak dira, badakigu urduri zaudetela, ziur, ezta? Bai. Eta horrekin egingo dugu. Aurkeztu baino leheno esan, mahai ingurua atal bloketan edo galderak edo planteatu ditutela, halako jongo naiz esaten, bakoitza zein den, eta 5:30 aldea edo, denborak ematen badigu eta isildu behar balin baditut ere, zabalduko genuke galdera erantzunen tartea. Hori izango litzateke. Eta lehenik eta behin, aurkeztu egingo ditut, mahaian daudenak, naiz eta aurpegi eta ezagunak diren. Hemen nire ezkerretan, zuen eskubitan, aniskinan, Uxune Martinez Mazaga daukagu,
soziologia eta politika zientzietan lizentziatu zen, eta ondoren giza baliabideen kudeaketan, dokumentazioan eta enpresa komunikazioan espezializatu da. UEU kudeatzen duen inguma euskarazko ekoizpen zientifikoa datu basean arduraduna izan zen hainbat urtez, eta hortik abiatuta ekoizpen zientifikoa zabaltzera bideratutako lanak egiten hasi zen. Une honetan, difusio zientifikoaren arduraduna da Euskampus Fundazioaren UZI unitatean. Bertan, hedabide digitalak, haien sareko jarduera eta Euskal Herriko Unibertsitatearen kultura zientifikoko katedraren programa ugari kudeatzen dituzte. Bere eguneroko lanaren zatirik handiena, difusio estrategia baliagarriak garatzeko datuak bilatzen eta analizatzen igarotzen du. Eta gero, emaitzak aztertzen ditu, etorkizunean ekintzak hobetzeari begira. Beraz, estrategia, ondo etorriko zaigu baita ere jakiteko, ze nondik nora eman pausoak. Bere ondoan, Lore Agirre Dorronsoro daukagu, informazio zientzietan gradu eta antropologia masterra Euskal Herriko Unibertsitatean, hizkuntza, generoa, kultura eta komunitatearen arteko loturak dira bere ikergai nagusiak, Argi Euskaldunon egunkari eta berrian aritu da kazetari, Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatean irakasle izan zen, eta fakultate bereko sorguneak ikerguneko kide. Gezurrari du egunkariaren itxieraren kronika, Euskal Editorea 2004 urtekoa, liburuaren egilea da, eta baita Rosa Luxemburg eta Josemi Zumalaberen biografia banarena ere bai. Egun, Jakin aldizkariaren zuzendaria da, eta Trikua esnatu da euskaratik feminismora eta feminismotik euskarara, eta bere azken liburua 2019koa. Hori izango litzateke. Eta azkenik, hemen daukagu nire ezkerretan, edo zuen nire ezkerretan, Hugo Maior Martínez, biologian doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika sailari atxikitako ikertzailea, Neuronan Ubiquitin Pathways ikerketa taldeko ikertzaile nagusia, Angelman sindromea ikertzen ari da. Iaz ordea, COVID-19 detektatzeko test bat baliozkotu zuen Euskal Zientzialari taldearen koordinatzaile izan da. Maiatz honetan, orain dela aste gutxi, COVID-19 liburu zuriaren egiletako bat izan da, edo aurkeztu dute, eta pandemiari aurre egiteko divulgazio zientifiko erabili duen ikertzaileetako bat. Gaur bertan ere, zure artikulu bat ere badago, ja dagoeneko berrian ere, oso interesantea, beraz, irakurri nahi baduzue. Beraz, behin aurkezpenak eginda, hasiko ginateke lehenengo zatiarekin edo blokearekin abiatzeko, ez da, hau da, informazioa, ezagutza eta divulgazioa, ez da, hiru kontzeptu arteko nahasmen egon daiteke, edo behintzat horretan sakondu nahiko nuke. Eta lehenengo galdera, batzutan egingo izkizuet zuzenean, bat hasteko, kasu honetan, hasteko 3 egiten dizuedan galdera bada, zergatik da hain garrantzitsua divulgazioa? Eta nahi dunak hasi, zein, nik esango dut edo, Hugo, gogoz ikuste zaitut, hasi zu. Bueno, zientzian etapa ezberdina dago, ez? Alde batetik ikerkuntza egiten gaudenean garrantzitsua da garatzea zaudena egiten, baina lehenengo hori konpartitu behar da komunitate zientifiko osoarekin, baina hori ez da divulgazioa, ez? Hori da komunikazioa barnekoa. Baina hor sortzen den guztia, hor gera ez dadin, ez? Duela mende batzuk gertatzen zen bezala, nik uste azkeneko mendean, baina igual hortik analizio behagoa ingo da, eman zaio garrantzi asko gizarteratzea zer sortzen ari dan, horrela ere gizarteak nolabait hortaz jakina zer dagoen benetan balio gehiago emateko, ez? Baina, bueno, igual arlo teorikotik usunek ni baino beto sakonduko duar. Arratsaldeon, eskerrik asko guztioi, ona hurbiltzeagatik. Bueno, plazera izango da zuen konpainian igarotzea arratsaldea, behar bada zuena gurea plazera izango da eta zuena behar bada sufrimendua. Espero dut albo ondorio larriak ez izatea, baizik eta arinak. Eta divulgazioari dagokionez, zergatik da garrantzitsua. Divulgazioa garrantzitsua da batez ere behar bada ezagutzarekin adiskidetu egiten gaituelako. Adiskidetu egiten gaitu, zeren gaur zuen aurkezpenak ikusterakoan eta zuek hainbat ikerketa eta jakitera eman duzue, baina izan dira tankera homogeneokoak.
hau da, izenburu oso luzeak, gehienak, hitz ezain teknikoak, baina kasu batzuetan bai, eta ezaugarri jakin batzuk izan dituzte. Beraz, zuentzako adituak zaretenez arlo horretan egokia da. Baina komunikazioa izan da oso homogeneoa. Eta aldiz publikoa heterogeneoa da, bai? Anitza da, hemendik kanpora dagoena. Beraz, divulgazioaren bidez, gaur egin duzuena, nolabait, hurbildu egingo litzateke modu heterogeneoan, bai? Eta modu, goxoago baten, ero argiagoa ez dakit, baina bai behar bada beste modu baten, ez? Beraz, adizkidetu egiten du nolabait publikoa zuek egiten duzuen horrekin. Beste alde batetik, zergatik da garrantzitsua divulgatzea? Zuen buruari begiratuta, zuen ikerketak iraupen luzeago izan dezan. Izan ere, sentitzen dut asko hau esatea, baina asko ez dira ezagutuko. Ezagutuko dira zuen saietan, zuen ikerketa taldeetan, behar bada zuen unibertsitatean, baina ibilbide laburra izango du. Iraungite data bat izango du. Hau da, kotxeak kontzesionariotik irtetzen diren bezalakoa. Hau da, behin kotxe berri bat erosten duzunean eta kalera irtetzen denean bere balioa gutxitu egiten da, galdu egiten du. Bai, sentitzen dut abesatea, baina zuen ikerketek behin argia izaten dutenean, iraungitze data bat izaten dute. Eta divulgazioaren bidez, iraungite data hori luzatu egingo duzue. Eta zergatik azkenengoko, zergatik da divulgatzea garrantzitsua, divulgazioaren bidez, behar bada, datuetatik harago joten dugulako, eta datu horiek ulertzeko bideak jorratzen ditugulako, eta publikoari ulertze hori ematen diogulako, ez? Egiten ari zareten horrek bideak ematen dizkie, gaitasun batzuk ematen dizkie, gauzak ulertzeko bideak ematen dizkie, eta ulermen horrek ematen duena da, kritikoa izateko gaitasun bat, eta erabakiak hartzeko orduan irizpideak izateko aukera ematen die. Beraz, 3 izpide horrek hartuta, nik esango nuke oso garrantzitsua dela divulgatzea. Arratsaldeon. Eskerrik asko UEU, eskerrik asko Ikergazte, eta zuei, bereziki, gazteoi, ikerlarioi, guztia hau antolatzeagatik eta plaza honetan hitz egiteko aukera emateagatik. Ez da plaza erresa, niretzako. Ni ez nator akademiatik, beraz, akademiatik kanpo edo hitz egingo dut. Esan nahi dudanen lehen gauza da alegia, badago mundu bat akademiatik kanpo. Badago mundu bat eta akademiaren munduan dago, ez dut hori kontrako esango, baina batzuetan badirudi, gizartea edo eguneroko bizitza eta akademia ikerkuntza, jakintza gehatzen dela bi eremu apartetan, eta ez dagoela zubirik, ez dagoela biderik, ez dagoela transferentziarik, edo ez dela iristen, ez? Zubi hori egiteko divulgazioa da importantea. Sarritan esaten da, edo esan izan da, demagunen norbaitek poesia idazten du, ez da? Eta poesia batzuk idazten ditu, edo poesia asko idazten ditu, eta bere etxeko kaxoi batean gordetzen ditu. Galdera da, hori kultura da? Esan genezake, erantzun posible bada, ez hori ez da kultura. Kultura izango da, hori argitaratzen danean, beste inoren esku jartzen danean, norbaite jasotzen duenean, irakurtzen duenean, alde egiten duenean, kontra gozatzen duenean, ez duenean, hori da kultura. Nolabait, sozializazioa, bai? Orduan, horren pareko zerbait eginez, eta pixka bat fortzatuz, onartzen dut, esan genezake, ikerketa jakintza da ezpada sozializatzen, divulgatzen, jakintzaren
pixka bat ulermen sozial batean, ez da? Alegia, gizarteari ematen diogun hori, bai? Orduan, behar bada, ikerketa bere gunean, bere itxian edo bere espaziotik irtetzen ez dana, bele balio du, nik ez diot horri noski baliorik kentzen, ez da? Baina uste dut, helburutasun bat ere badala gizarteari itzultzea, ematea, ez baian jartzea, jendeak informazio hori ikerketa horren berri izan dezan, jendeak nolabait jakintzarako sarbide bat izan dezan, da horretarako, divulgazioaren bidea. Eta bukatzeko pixka bat ideia hauek garatzen, esango nuke baita ere, azken finean, ikertu, sortu, berdin poesia bat idatzi edo zientzia empirikoetako ikerketa bat egin, edo giza zientzietako zerbait egin, normalean kontestu batean egiten dela, kontestu sozial, kontestu ekonomiko, politiko, alegia mundu baten, epistemologia baten barruan, gizarte baten, gizatalde baten baitan, beraz, hortik gatoz, horren gainean egiten dugu, eta normala litzake berriro bueltatzea, ez inor ez dago bakarka bere geniotasunean, edo bere burbuja batean sartuta gauzak asmatzen, ez da. Orduan, hor, lotura gizartearekin uste dut estua izan behar dela, ahalik eta estuena, eta horretarako bideetako bat, divulgazioa dela, eta implikazio asko ditula pixka bat, seguraski horrela pentsatzeak, ez? Gero beste galderaren baten agian aipatuko dena, baina da baita ere helburutasuna edo helburutasunak, zein da helburua, zeintzu dira, bat baina gehiago izango dira, baina pixka bat begirada sozial horretan edo komunitate egite, herri egite, pentsamendu bat egite, eztabaidan jartze horretan ezinbestekoa, jakintza zabaltzea. Lore, oantxe, esan duzu mundua badagola akademiaz gain, kriston titularra izan da hori, eta karrapatu gaitxo pizke bat. Horrela, kontua da, askotan zientziaren barruan eta divulgazioan ere, askotan badirudi hitz egiten dugula divulgazioaz eta ahaztu egiten garela giza eta gizarte zientziaz ere, ez da? Piskat, zientzia zehatzetara gehiago jotzen dela divulgazioaz hitz egiten denean, eta zuri emango nizuke hitza. Ez gara astutzen pixka bat, eta gero oso interesantia irudituko zait, bai Hugok esaten duen hori buruz baita ere, eta Uxunek ere esaten duena. Nola ikusten duzu da, pixka bigarrengo mailan bezala gelditzen dira giza eta gizarte zientziak divulgazioan ere? Esan nahi dut ere, zientziaz hitz egiten danean askotan zientzia zehatz horietaz hitz egiten dalako, Bai, sarritan zientzia pixka bat esango nuke konsideratzen dela, zientzia empirikoak edo ez positibistak, edo esaten dugun hori, ez da? Eta besteak giza zientziak eta, espalia bezala besteak adina objektibo edo, gehiago subjektiboagoak, aproximatiboagoak, espekulatiboagoak, horrelako iruditeri bat egon liteke eta nik uste dut badagoela, ez? Honen aurrean zer esan dezakegu edo zer esan dezaket nik? Nik esango nuke, uste printzipio interesgarri badala pentsatzea, ikerketa guztiak kokatua dela. Alegia, kokatua dela, partziala dela, ez dela neutroa, bakoitza gaudela gauden tokian, gauden helburutasunekin, gauden kontestuan eta gauden terrenoan, gauden ezagutzarekin, gauden epistemologiarekin, eta beraz, zientziak hartu pixka bat empirikoak edo zientziak sozialak edo giza zientziak, esango nuke plan horretan oso antzekoak direla, ez da? Naiz eta, batzuek zehaztasun edo zera numeroen edo, ez? Horretan zehatzago izan, ez? Baina, numeroak dia numeroak eta gero numeroai itzein arazten zaie, ez? Hori badakit behar bada jakintzaren, zientziaren da ikerketaren bigarren alorra da, ez? Baina, ez da iberezitu daiteken, ez? Hori ez da. Eta uste dut, hainbat pentsalari dagoeneko ikerketa eta zientziaren gainean izan direla eta badirela, eta feminismoaren ekarpenare uste eta aipagarria dela, zentzu horretan, ez da, nolabait subjektibotasunaren eta
ikerketa kokatuaren eta partzialtasunaren aldarri positibo gisa egite horretan feminismoak ekarpen bat egin duela eta hori importantea dela besteak beste baditulako beste lotura batzuk ekartzen dizkigulako, ez? Besteak beste bestearen beharra, interdisiplinaren beharra, nolabait gizarteari zerbait baliagarri edo eztabaidarako edo zerbait mamitsu edo zerbait loratuko den luar bat edo emango badiogu, ez? Orduan, nik alde horretatik errebindikatuko nuke giza zientzien beharra, ez da uste dut, gero badaude galdera batzu baita ere pandemiaren bueltan, ez? Baina hau pixka bat ikusi dugula, ez da? Ikusi ditu gauza asko eta oso nahasiak, ez? Baina, hola, simple esan da, numeroak ez da dana. Hori badakigu, numeroak ez da dana, eta gero badago beste alor bat numeroek esate zutena edo numero horiekin zer egingo dugun. Horregon liteke giza zientzien alor oso bat horren gainean zerbait konpartitu dezakena gizartearekin, eta gero ja dago, egoera berezi eta krisi garaiotan sortzen den, desinformazio, beldur eta erabilera interesatu, ez? Baina momentu batean dena nahastutzen da, eta ez dakigu oso ondo, nondik nora gabiltzan, ez? Hugo. Pixkat atzera egingo dute galderarekin. Nik uste hor, eta lehenengo galderarekin pixka lotuta berriz, eta zergaitik, nik uste gaur egun ez dagoela ezbaian gizarte zientziak zeintzuk diela. Baina bai gertatzen dena da hor ezberdintasun handia badela beste zientziekin komunikatzen edo dagoen difusioa komunitate zientifiko barruan edo divulgaziorako erregistro ezberdinetan funtzionatzen degula. Ezin dezu, leheno aipatzen zenun bezala aurkezpen bat egin oso teknikoa, publiko oso heterogeneo baten aurrean, eta hor, aldatu behar dezu registroa, eta izan behar da, divulgaziorako beste hizkuntz orokorrago batean. Eta hori da, divulgazioa egiten duen, eta hor da, igual, gizarte zientzietako registroa bera, nolabait zabalagoa da, edo heterogenagoa da, orduan, ez da igual hainbeste behar aldatzea gu paper bat idazten degunean Angelmanekoa, erabiltzen den hizkuntza ezin dezu erabili gero publiko orokor baten aurrean, ez? Orduan hor, ez dakite, nire ikuspegitik, igual hor dago gehiago erregistroaren aldaketa kontua. Eta hor, berriz pixka bat atzera, oso euskara zinaiz leheno, ez dut ez da agurtu, ez da eskertu hemen egotea, barkamenak hortaz. Badago, divulgazioak badauka onura bat egiten dio ikerkuntza berari, aipatu desun bezala leheno, baina bada zerbait ere gizarteak eskatzen duena edo eskatu beharko zuena. Jakin, zertan ari da gastatzen dirua, zertan ari da ikerkuntza, zer herri motari gera eraikitzen zientziaren bitartez. Ez gauza horiek, divulgazioa da tresna bat guretzako hobeto kokatzeko egiten duguna, eta etorkizunerako hobeto kokatuago egoteko gure ikerkuntza, baina bestaletik izan behar da zerbait gizartea hezitzeko eta hobeto jakiteko, zertan ari den, eta horrela zer esaterik izateko ere gizarteak egiten den, beste leku batzutan edo bertan egiten den zientziari buruz. Hori nahi nun gehitu. Ez dakitu xune, zuk zerbait gehitu nahi zu, bestela edozein momentutan zuek zapaldu eta elkar solasaldi bat, zitxoin. Bueno, dikotomia hori behar bada dator, ez dakit, norgehiagoko batetik, ez? Ezagutu izan duguna zientziak eta letrak, ez? Hor, bata bestearen kontra ematen du daudela. Eta lehen idoiak aipatu duen bezala, urte askotan dokumentalista izan naiz, eta produkzio zientifikoa katalogatzen ibilia izan naiz, eta bertan produkzio zientifikoa orokorrean, hau da, osotasunean biltzen zen. Hau da, edozein jakintza arloetako produktuak, ez? Eta horrela uste dut osogarriak direla. Esango nuke, hau sortu dela, desitxuratu egin delako, zientzia alor batzuri balio bat kakotzen artean eman zaielako garrantzitsuago, garrantzi gehiago omen dutelako, bai bere metodo jakin batzuengatik, behar bada bere diskurtsoarengatik eta, baina egia esan,
urte hauetan dokumentazio alorrean ibili naizenean eta katalogatzen ibili naizenean, azken finean guztiak dira oso garri. 3 galdera nagusiri erantzuten dietelako, ero behintzat ahalegintzen direlako, eta da nondik gatoz, non gaude eta nora goaz. Eta esango nuke, lehen esaterako aipatu duen moduen Arantzak, bere hitzaldian, esan du disiplinartekotasuna aipatu du, esango nuke gaur egun hori oso egunean dagoen gauza bada, eta horri ikusten da zelan hainbat jakintza alor ari diren lanean, hainbat erantzun emateko, Beraz, esango nuke, hori, desitxuratutako norgehiagoko ero borroka faltzu batetik hartutako gauza bat dela, eta benetan ez dela horrela. Divulgazioaz ari gara, edo hasi gara horrekin, baino mai inguruak baduka beste hanka bat, eta da ahalduntzea. Badakigu hitz potoloa dela, eta galdera egiten dizuetena da, nola egiten dute bat biek, ezta? Oda, divulgazioak eta ahalduntzeak. Hugo, zu hasiko zara? Edo? Ematen du bertsolarik, ez dakiz sortu. Hugo, venga. Bale, bueno, nik onera ekarri nahi nun, galdera honi erantzunez, beste termino bat, igual gero agertuko da, baina bada impactorena, impacto soziala edo politikoa zintzerena. Eta hori da gauza bat gaur egun proiektuetan eskatzen dugunean sartzen hasia dena da, gaina Europatik datorren nola baiteko, zientzia egiten dugunean, dago azteko excelentzia do deitzen zaiona, gero traslazio bat izan behar duela egiten dugun zientzia, ez dela bakarrik zu zerbait topatu, haizik eta horrek izan behar duela industriarekiko edo traslazio bat. Gero dago divulgazioa, difusioa, eta dago laugarren bat orain dela impacto, berez egiten den zientzia izan behar duela zerbaitera, transformatzailea izan behar dela, bai. Eta hori lotu nahi nun pixka eta ahalduntze horrekin, ez? Azkenean, zientzia ez delako zerbait laborategi barruan edo ikerketa bat ari zarela egiten eta deskripzio teoriko bat egiten duzula, ez da zerbait, benetan ahalduena aportatu, batzutan ez, ez dakigu zientzia azten garenean egiten oinarrizko zientzia batez ere, ez dugu ideirik erabilera bat izango duen edo ez, eta ea traslaziorik izango duen hori produktu bat sortzean edo medikuntzan. Baina hori, divulgazioa bera, da modu bat jendea jakitu nire izateko, baina gero impactoa da beste gauza guztia lotuta, benetan transformatzen duen, transformaziorik sortzen duen gizartean. Orduan, ahalduntzeko ahalduntze horretako nire ustez hori badala elementu garrantzitsu bat, bai, zientzia azkenean, badala, ez dakit progresoa, baina gizarte funtzionamenduaren beharrezkoa den pauso bat, zientzia eta zentzorretak. Ez dakit argi izan duen gertuen, hori? Bai, ados nahu horrekin, ez? Esaten duenean, nolabait gizarterako tresna bat edo baliagarri izango den eta eraldatzailea edo hobegarria, beti ez dakigu zer den hobegarria, intuitu ezakigu zer den txarra, hori uste dut, hortan asmatu ezakegula, ez? Ahalduntzea kasu horretan, da pixka bat feminismoaren terminora ekarrita, nik uste dut, gauza oso evidenteak esango ditut, baina jakintza badala ahalduntzen zaituen, pertsona bezala ahalduntzen zaituen tresna bat, bai? Ikasten duzun horre guztiak egiten zaitu, nik uste dut, ematen dizkizula tresnak, ematen dizkizula mundua ikusteko, kokatzeko, kritikotasun bat izateko, gauza diferenteak, elkarren kontra edo inkluso elkarren osagarri izan da, jartzen zaituela nolabait gauza galdera askoren aurrean eta galdera horiei, erantzun batzuk edo ziurtasun batzuk topatu edo konpartitu. Honetzako hitza gehien bat topatu ez da egiten den edo konpartitu egiten den gehiago, ez da. Orduan, personalki uste dut hori ematen dizula zuk ezagutza jasotzen duzunean, zer esanik ez zuk ezagutza sortzen duzunean, eta lehen esan dudan bezala uste dut oso gauza kolektiboa dela hori, neurri handi batean,
Eta gero, hori trasladatzen badugu gizatalde batera, edo komunitate batera, edo herri batera, edo, uste dute oinarrizkoa dela jakintzaren, beti esaten da, baina eskezakit beste esplikaziorik baute duen, gero eta jakintza gehiago, desberdinagoak, elkarren arteko harremanak eta amankomunean dituzten puntuak eta sareak eta ezainbeste eta besteak gero eta gehiago horretaz jabetu, orduan eta herri esango dugu aurreratuagoa edo etorkizunari, ez dakit, edo komunitate horren ongizateari nolabait hobeto kokatu egongo den gizarte bat izango dela. Nik uste dut jakintza modu personalean, segurazki hemen zaudeten guztiok sentitu dugu, ez? Irakurri, harremandu, ikertu, berdintzait laboratorioan edo nun edo sentitzen dan hori, sentitzen dan bilaketaren zera hori, iritsiko zara edo ez, baina nola horrek egiten zaitu, ni uste dut hori denok sentitu dugula hemen gaudenok, ez? Beste gauza batzukin hau sentitu daiteke? Segurazki bai, segurazki Eurokopakin ere bai, ez dakit, baina, eta hau dana kolektiboa da eta nolabait komunitate baten baitan egiten dugu eta bueltatzen da. Nik uste hor alduntze prozesu bat badagoela, personala eta kolektiboa. Eta beti esaten dena, esan bereziki natur baliabide energetiko eta bestelako ikaragarriak ez ditun herrialde batek, eta hori eredu asko batzuk badira bentsat, uste dute jakintza, hezkuntza, ezagutza, ikerketa dula bere aberastasun iturri nagusi, bai inmateriala esango nuke, bai emozionala, personala eta baita ere ekonomikoa, nola ez. Galdera zaila egin zitzaidan irakurri nuenean, aitortu behar dut, alduntze hitzarekin nire korapiloak ditudalako, bai? Eta orduan pentsatu nuen, nola egiten dute bat divulgazioak eta alduntzeak. Kontua da, gure ezagutzen kopurua, imaginatu motxilan daramatzagula, ikasi dugun guztia, eta ikerketek, nola ez, esaten dute, bizitzan jasotzen dugun ezagutza horren 100% bakarrik gure bizitza akademikoan jasotzen dugula. 95% hortik kanpo jasotzen dugula. Zeren bidez? Esperientziaren bidez, familiaren bidez, komunikabideen bidez, bizita gidatuak, museetara joanez, horrelako hitzaldi bat entzutera joanez, horrelako ekitaldien bitartez. Berdin gertatzen da, esaterako euskeraren jabekuntzari dagokionez. Gogoratzen dute ikerketa bat, abiatu zuela Iñaki Arrutik, Lasarte Oriako euskera teknikariak, orain dela 10 bat urte gutxi gora bera, eta aztertu zuten ia bertako umeek, herri Lasarte Oriako umeek, ia nahikoa zuten D ereduan egonez, eskolan, euskeraren jabe, hizkuntzaren jabe egiteko, ez? Eta ikertu zituzten, aztertu zituzten zenbat ordu ematen zituzten eskolan, hau da, klase barruan, eta baita kontua izan zen, kendu zituztela oporrak lo egiten zuten tartea eskolatik kanpo zeuden denpora ordu horiek, eta ikusi zuten eskolaren esparruan, tokia hartan, euren urte bateko orduen 8% bakarrik egoten zirela. Beraz, ondorioztatu zuten eskolara joatea, eredu baten egoteak ez duela bermatzen hizkuntza, euskera, menperatuko dutenik eta horren jabe egingo direnik. Ikusi zuten handik kanpo egiten zutenak, arek zuela pisua, pisu gehiago. Hau da, kanpoan egiten zituzten harremanak, lagun artean, familiarekin, klasez, beste ekintza batzuetan, ez? Beraz, esango nuke divulgazioak horretan laguntzen duela.
laguntzen du guk motxila horretan eramaten ditugun ezagutza guzti hoiek, ez? Tarte bat hortatik datorkigu. Eta ezagutzak aukera ematen digu, lehen aipatu dudana, gaitasun batzuk lantzeko. Behar bada gaitasun kritiko batzuk, gauzak modu kritikoan eta aztertzeko, eta bestalde irizpide batzuk ematen dizkigu. Irizpide batzuk ematen dizkigu erabakiak hartzeko orduan, motxilan daramagun horrekin, ez, erabaki bat hartzeko eta aurrera botatzeko, ez? Eta bestalde divulgazioak egiten duena da, ero bere ahalegina da ulertaraztea. Hau da, ez da asmoa azaltzea nik zenbat dakidan, ero zer nolako azkarra naizen, baizik eta helburua litzateke ulertu nazatela, ez? Hau da, ulertaraztea zertan nabilen. Eta norbaitek ulertzen zaituenean, aukera ematen diozu prozesuan parte hartzeko. Eta esango nuke hori ahalduntzea dela. Galdera zaila izateko, Bai, nabari da. Lehen aipatu duzu gaina zuk Xune, hasieran esan duzu, divulgazioa dela ezagutzarekin adiskidetzen edo publiko adiskidetzen duen egiten gaituela edo horrelako, hola esan duzu. Karo, gaur egun gauza bada informazioa, beste bada divulgazioa, beste bada, noiz bihurtzen da informazioa edo txosten bat, ezagutzan, edo alduntze prozea horretan, azkenean bai Loreak ere esan duna, kolektibo horri, eta bai, nola pasatzen gara bat bestea, edo zer da bat eta bestea? Karo, informazio, hauain jasotzen deu, pila bat, zu hasi bezala, nola... Nahi dunak hasi, Nik uste informazioa izan daitekela datuak besterik gabe, baina datuek ez dute ezagutza transmititzen, lehen ere aipatu da hori. Orduan, datu horiek ezagutza bihurtzeko, behar da, edo marko teoriko bat, non azalpen bat ematen zaie, kontestualizatu behar dira, hori gaur dauden positiboak adibidez COVIDekoak, oso ezberdina da, duela, kontestuan jartzen badego, azkeneko hilabete honetan izan degun zenbakiekin, edo iasko otsailean izango bagenu batean 0 kasutik, egotea egun batean 200 kasu, orduan kontekstua eta marko teoriko bat non azalpen bat ematen diozun. Orduan nik uste prozesu horretan, ezagutza sortzen hasten da, ez zenbakiak besterik gabe ematen, ez dute, ez dakit ez da informazioa da deitu, datuei batzutan dira, ez da informazioa ez dute ematen. Eta ezagutza bada gehiago integratzea hori, ordura arte zegoen ezagutzan eta marko teorikoan eta kontestuan. Ados nago. Informazioa kasu honetan, esan duzu informazioa ezagutza iritsi aurreko, informazioa gauza asko izan litezke, desinformazioaren informazioa izan liteke, eta mundu horretan ere bizi gara, ez? Nik hemen sartu nuke elementu bat, ezagite oso ondo sartzen den edo ez, baina nahi berezik interesatzen izkidalako kontestuak, eta kontestu nundik, non eta zertarako jartzen garen zerbait egiten, ez? Ze helburutasunarekin. Eta bide horretan zer gertatzen den. Eta hor zer gertatzen den, botere harremanekin, interes politikoekin, interes ekonomikoekin. Da uste dut, datuetatik, edo ikerketatik, edo akademiatik datorren jakintza horretatik, gero divulgaziora ematen den urrats horretan, divulgazioa edo masa komunikabideen bitartez ematen den zabalkunde horretan interferentzia asko egoten direla, ez da? Eta bereziki gai interesatu edo egoera larri edo gauza asko jokoan dauden kasuetan, ez bakarrik orain bezala osasun arazo bat, baizik horrezkan implikazio guztiekin, ez dela bakarrik osasun arazo bat, baizik beste botere harreman edo boterearen praktika nolakotasun
en fin, laboratorio batean, ez, neurri batean ere jartzen garelako, ez da? Arrazoi askogatik, ez danak kontrolableak, beste batzuk inkontrolableak, baina hori ere gertatzen da, ez da? Orduan, igual interesgarria da bide horretan, aipatu dudan bide horretan, divulgazioaren garrantzia. Divulgazioak neurri batean, gutxienez edo intentzioz, eukilezakelako xedea datuak eta datu horien interpretazio bat emateko ahaliketa edo neurri batean, ez da posible, eta baina segurazki ez da desiragarria ez da, baina neurri aratzago batean edo interesetatik pixka bat kanpoago egon daiteken bide batean. Nik adibidez, Ugok pandemia osoan egin duna uste dut hori izan dela. Gero beste gauza da horrekin gero zer egiten duten. Edabideek, agintari politikoek, ekonomikoek eta tartean sortzen dian guzti horrek, eta herritarrok zer egiten dugun horrekin, baina uste dute divulgazioak agian lehen urrats osasun xamar bat eman lezakela horren gainean, gero, bentsate puntu bat arte izan dadin zerbait, baliagarria, aberasgarria eta balioko duna benetan, edo oinarri bat izango dena, ondoren, egin behar edo pentsatu litezken gauzen zean, ez? Bat nator biekin eta ezagutza behar bada datuetatik harago joatea da. Eta adibide simple bat jarriko dizuet, ze etxean gertatzen zaigu. Eta da, normalean gauez ikusten ditugu zerak, albisteak, etxean, laurok, eta beti ematen dituzte, azten dira, behintzat lehen azten ziren, pandemiaren datuak emoten, ez? Eta hau da, zenbat positibo, zenbat PCR egin diren, eta horrelako datuak. Eta gero, ospitaletan zeuden gaixoak, ez? Eta, batez ere, zainketa larrietako unitateetan eta zenbat egoten ziren. Eta ematen zituzten zerak, datuak, eta egun batetik bestera gaur, ziun, 4 gaixo gutxiago daude, eta hor gelditzen ziren. Eta nire alaba gazteenak esaten zuen, bai, 4 gutxiago zer esan nahi du, hil egin dira, edo osatu dira, eta plantara pasatu dituzte, berak jakin nahi zuen datu horren atzean zer zegoen. Hau da, zer gertatzen da horrekin, hori ezagutu nahi zuen, ez? Eta behar bada hori da, ez? Datuetatik harago joatea, eta hor atzean dagoenari erantzun bat ematea, ero behintzat adieraztea, zer, zergatik, zertarako, helako kontuak. Hori beste eztabaida batera juta izango zen, horren azalpena, ze hor arazoa izan da, datu bera ere, kasu horretan datu hori ez da egon, eskuragarri. Orduan, kazetariek ere ez dute izan aukera azalpen bat emateko egoera horri uste denik, ze berez datu hori ez da inon agertu, ez da inon, jaso bada nonbait publikoa ez da egin, orduan, inor ez daki, zer, badakigu adibidez plantan egunero zenbat ingreso berri daude eta zenbat jende dago, baina justo ziuen kasuan ez da inoiz eman daturik egun bakoitzan zenbat sartzen dira ematen zen bakarrik okupazioa. Ez baina orduan hori horregatik, igual beste eztabaida izango zen, ze hor daturen eta datu kudeaketa eta datuen eskuragarritasunari buruzko eztabaida. Beno, ja gaia atera denez, eta nik uste dut oso ondo Ugok gorpuzten duela divulgazioa ahalduntzeko pandemian. Nik uste dut 3 erpilak oso ondo lotzen dituzula zuk, edo gorpuzten dituzula, hasieratik implikatu zinean, pixka bat divulgazioakin eta zer bultzatu zintuen, nola izaten ari da ibilbide hau, hau da, baloratua sentitzen zara, hau da, jendeak usten duzu alduntze horretan, edo zu daukazun helburu horretan lortzen, hau da, iristen ari zarela jendearen gana. Kontatu iguzu pixka bat, nola izan da dana? Bueno, pixkat orokortzearen, ni uste komunitate zientifiko osoa nahiko baloratuta izan dela, eta bai unibertsitatearen izena eta duela gutxi egon zen sari bat horregatik, nik uste gizartea baloratzen duela sensazioa. Zergaitik, izan zen, bazkaltzen ari, hasieran, ez da izan erabaki bat inoiz,
hontan hasiko naiz, ez? Lehen honik, adibidez, Angelman lanarekin, divulgazio pixka bat egin izan dut urtetan, baina oso modu lasaian eta oso noizbehinka jakinda garrantzitsua dela. Kasu honetan izan da askoz gehiago eragin bat behin PCR-en kontua egin genula eta horren hori hartzuna hori eta gero ikustean beharra zegoela behar bat, olako ahulduntze horri izan eman zaio, baina behintzat sortzen ari zen informazio hori interpretatzen laguntzeko gizarteari bazegoela behar bat, baina hori izan da bidea egin ahala egindako bidea. Eta, bai, tokatu zaigu hori egitea eta horretan da. Uxunentzako, galdera. Gero danontzako, baina uxunekin hasten naiz. Nola aukeratzen dituzue adibidez, ezta? Gero bueltatuko gara, pandemiara, eta pixka bat egingo du beste geldialditxo bat hor. Baina, bai, interesatzen zait, adibidez, zuek katedra zientifikotikan eta, gaiak ere, azkenean aukeratu egiten dira. Hau da, zuek esan dezuna, parte bat, ez da, ja ikerketa bakarrik parte dituna, aukeraketa batek ere zer divulgatu eta zerrez ere, gauza asko kanpoan gelditzen dira, eta beste batzuk barruan sartzen dira. Nola egiten duzue aukeraketa hori? Zeren arabera? Izaten da publikoaren arabera, hau da, norengana hurbildu nahi ara, ero nahi dugu, eta beste alde batetik euskarria, euskarriaren arabera ere aukeratzen ditugu. Ez da berdina esaterako egunean 4 zientzia artikulu divulgaziozkoak argitaratzen ditugu eta publiko desberdinak ditugu. Hau da, nahi izan dugulako publiko desberdin hoietara ailegatu. Esaterako badaukagu bat komunitatearentzako dela, komunitate zientifikoarentzako, beste bat da ikasleentzako, bigarren hezkuntzako eta irakasle hoientzako, eta hirugarren bada emakumeak zientzian izan duen ikusgarritasun eza nolabait ekiditeko, hor lana egiteko, euren lana eta ikustarazteko eta laugarrena da publiko orokor batentzako. Zelan aukeratzen ditugu, esaterako bigarren hezkuntzako eta irakasleentzako gaiak normalean jorratzen ditugu alde batetik oinarrizko kontzeptuak direna, esaterako genetikaren historia, zelan hasi zen genetika, nondik datorren, oinarrizko kontzeptuak izan aldira, zer da atomoa, elektroia, nondik datore taula periodikoa eta horrelako kontuak, hau da, eurentzako baliagarriak direna. Bai? Bestea, emakumeen kasuan, lanean ibili diren, zientziarekin zerikusi esan duten, emakumeen lana eta biografiak ustiatzen ditugu, eta horrek plazaratu. Eta publiko orokorrarentzako den hori zailagoa da. Zailagoa da, baina ahalegintzen gara neurtzen zer den behar dutena. Ez da guk zer eskaini dezakegun, baizik eta hau da zer da eskatzen digutena, ez? Eta hori nola aztertzen dugu? Aztertzen dugu ikusita ze arlotako artikuluak eta diren gehien irakurtzen direnak. Zer nolako zenbat irakurketa izaten dituzten, eta esaterako horran zenban dugu, esaterako matematika ikaragarri kontsumitzen dela, ikaragarri, gizarte zientzietako gaiak ere, antropologia, soziologia, hor badaude gai batzuk portaeraren inguruan, jokabideen inguruan, pertzepzioak ere asko kontsumitzen direla. Beraz egiten dugula da, neurtu egiten dugu eta bestalde ere ikusten dugu besteenganen, nola baiteko zaintza teknologikoa egiten dugu eta ikusten dugu hori, ez? Zer behar duen publikoak. Izaten dira gauza praktikoak. Hau da, egunerokotasunarekin lotura duten gauzak. Zaterako irrati saioetan eta, badaukagu irrati saio bat, astero, eta orduan irratzaio horretan egiten duguna da. Gaur hitz egin dugu, esaterako zer nolako gidariak bihurtzen gara kotxearen arabera.
Ikerketa batek esaten du, kotxe garesti bat badaukazu eta handia badaukazu, gutxiago gelditzen zarela zebrabideetan eta arreta eroenpatia gutxiago duzula oinez eta bilen horrekiko. Esaterako aurreko astean hitz egin genuen, zertzuk diren urruntze sozialak, urruntze sozialaren estrategiak animalien artean. Segu bakartu eta egin gara, pandemia honetan eta neurri gizartu dugu, ez? Honi aurre egiteko, animalik ere estrategia horrek erabiltzen dituzte. Beste baten, Idoiak Twitterretik bota zuen, zergatik etxean, derrepente agertzen diren horrelako hauts bolatxoak, badakizue, hor zabaldu atea eta ikusten dituzuenak, ez, bastarretan eta zirrikituetan, horri eman genion erantzuna. Ero zergaitik armarioa zabaldu, ero arasa bat, eta ikusten duzu neguko jaka horretan lisuna dagoela, ez? Egunerakotasunekin lotutakoak, praktikoak izan daitezela, eta batez ere alegintzen gara, entzule jakin hoien beharrak, nolabait, betetzen, ero estaltzen, ero beraien beharrei egokitzen. Erantzun praktikoak ere izan zian, ulertu nun zergaitikan, ez ala bakarrikan ere utzikeriagatik bakarrik. Ondo, lasaitu nintzen. Lorea, zuek jakinen monografikoak egiten dituzue, urtean zenbat? 6, ez da? 6. Nola, aukeraketa hori gaien araberaz, nola egiten duzue? Eta ze lotura daukan, ez da? Oda, zer bilatzen duzue? Ez da erantzun erresa. Ez da gauza sistematiko bat. Uxunen zunda, gu igualez geha bate praktikoak. Baina, importante iruditzezat, oroar bizitzako alor guztietan, ez? Eta bereziki taldetasunean, taldeari egiten diogunean, eta uste dute horti pasalitezkela gure militantzia borroka eta gauza asko, netzago importantea da, bizitzatik pasa araztea. Ez da beti lortzen da, ez dago beti puntu horretan, ez? Baina bizitzatik pasa araztea esan nahi du, hori, gure bizitza zentzu batean, zentzu gabe den horretan edo borroka eremu den horretan zentzu bat edo helduleku bat edo emango dizun zerbait, norbait esango dizuna zerbait, ez? Netzako hori litzateke ideala bilatzea. Gu horren bilagoaz, neurri batean bai, saiatzen gea. Saiatzen gea, gure mugen barruan eta oso gauza subjektiboa izanik, baita ere, gizartean dauden auziak identifikatzen. Edo guretzako auzi diren hoiek. Ez utxean, baizik hemen eta orain Euskal Herrian, gure borroka universal eta partikularrekin. Universal partikular hori gaizki esana dago, retiro, esango dut gure kontestuan dauden borrokekin eta globalizatuak dian beste batzuekin, normalean globalizatuak dira beste bateko partzialtasunak universal bihurtuak, baina, esan nahi dut hor kokatzea, eta nahiko argi nun gaude eta zer esan nahi dugu, ez? Eta, gure gaiak normalen giza zientzietako gaia dira, baina, zientziak bere ze horretan, kulturaren zentzu antropologikoa esaten dugu guztia, ez? Nolabait, neurri batean. Gero egiten badugu, eta egiten ditugu, ikusi zer artikulok, zer zenbakik euki duten arrakasta, hor zantzu batzuk ateratzen ditugu. Eta badaude gai batzuk izarrak dianak. Eta gai horietako bat feminismoa da. Eta zorionez. Eta errealidade bada, eta uste dut lotzen dela, esaten dugunean, edo esan dudanean da, uste dut konpartitzen dugula baita ere, bizitzatik pasa arazten dizun zerbait irakurtzen ari zarelako. Zu zeu, zure burua, zure ingurunea, zure ikusten duzu hor zerbait, esatezu, joño, aiba, ez? Konektatzen hau nerearekin, ez da abstrazio utxezko kontu bat, ez? Oso garbi daukagu baita ere, taldegintza, komunitategintza, herrigintza deitu nahi bezala,
Eta horrekin lotuta importantea euskeraz dela, euskeraz izatea ez da beste edozein hizkuntzetan izatea bezala, bai eta ez, bada eta ez da, bai? Bada, baina beste zerbait gehiago da, badalako bizi berritze prozesu batean, erdian edo alboan edo baino bentsator kokatzen garena, eta euskaraz izateak edo euskaratik izateak ez du bakarrik hizkuntza, alegia euskara baldintzatzen, ez du bakarrik hizkuntza baldintzatzen, alegia nola, zeri zer esaten diogun, ni uste dut baldintzatzen dula baita neurri batean epistemologia bat. Eta hori feminismoak egiten du, epistemologia berri bat, edo epistemologia dekolonialak, eta uste dut euskarak ere badula bere epistemologia bat, ez? Honekin esan nahi dut, Euskal Herrian, bota ezagun, azken 70 urtean gehiago bota liteke, badagoela historia bat, herrigintzarena, hizkuntzarena, kulturarena, herri gisa eratzearena, autoeraketarena, eta historia guzti horrek baditula bere praktika eta bere teoria, naiz eta sarritan gehiago izan dan praktika teoriara eramatea baino hor badaudela giltzarri batzuk, eta giltzarri hoiek badirela epistemologia kokatu baten ezaugarri. Eta honetzako importantea da, oso importantea da. Zer esan nahi dut honekin? Esan nahi dut adibidez gaur egun dauden auzi batzuk demagun publiko eta pribatu debatea, ez? Ni uste dut Europa osoan dagoela, hemen ere bai, ez? Zer da publiko, zer da pribatua, ze harreman eduki behar dute, uste dut Euskal Herrian behintzat, eta munduko beste leku askotan ere, ziurrenik edukiko dute beraien ezaugarri partikularra, baina Euskal Herrian behintzat ez dula funtzionatzen publiko-pribatu banaketa hori, zerbait gehiago dago. Eta da, gizarte autoeratu bat dago, beste leku askotan ere bai. Orduan, iruditzen zait guretik, gure epistemologiatik ere nolabait ikertzea eta izendatzea eta kontzeptuak erabiltzea eta ezagutzea benetan importantea dela. Bestela, igual aigea egiten ikerketa bat balio lezakena munduko ezintokitan eta inonez. Eta, guk eman dezakeguna, segurazki hori da, ez? Hugo, zu batez ere divulgatzen ari zera pandemia edo COVID-19aren inguruan, baina gaia hori izanik ere, eta hainbat komunikabidetan zabiltzanez, nola aukeratzen duzu zer esan bakoitzean edo momentu bakoitzean? Galdera interesgarria. Bai da egia, momentu batzutan perfil ezberdina erabiltzen dudala medioaren arabera. Nola aukeratuta hori, ez dakit pixka bat bidea egin ala, ez? Izan da, batzutan izan da gehiago, hartu datuak bakarrik eta hoiei buruzko analizi oso neutro bat egin, beste batzutan bada gehiago erabili divulgazioari impacto bat, ez? Mezu batzuk ailegarazteko. Orduan hor badago ezberdintasunan ere ustez, eta hola izan behar dela iruditzen zait gainera. Bai nahi nun beste gauza bat aipatu galdera honen arira, dela batzutan, eta igual da zierako galderari berriro bueltatzen. Ez, divulgazioa berez, baina gai orokorra den, bueltatuko naiz honera. Divulgazioa zer den askotan, berez nik ulertzen duena, divulgazioa askotan da, edo zuk aurretikan egin dezun lan bat, edo beste norbaitek argitaratuko duen lan bat, transformatu beste registro horretara. Baina pandemia honetan zehar, ni behintzat nire buru askotan ikusiet, ez negoela divulgazioa egiten, baizik eta zuzenean, ikerkuntza nolabait egiten sortzen ziren datuekin, ez? Eta gertatu izan zait adibidez, Donostiko irrati bateko, kazetari batek deitu eta esan, mira, lortu ditut residentzietako hildakoen zenbakiak azkeneko asteetan txertaketa kanpaina izenetik, eta nahiko nuke zurekin pixka bat datuak hauek aztertu, pixka bat, berri bat sortzearen aldera, ikusteko zure ikuspegitik.
eta hor, bidali zidan Excela, zezian datu batzuk printzipioz eso dela eskura, berak lortu zituen, bidali zizkian, eta zen oso potente, ikusten zen Gabona pasata lehenengo aste horietan, nola txertaketaren kanpainarekin batera, kutsatze, ez hildako ez barkatu kutsatze zenbakiak, ze beherakada batezkoa izan zutela, ez? Orduan, ez zela izan, azkenen divulgazioa egin genuen, baina berez izan zen datuak eskuragarri jarri, datuak aztertu, eta hori proiektatu gizarteari esateko ikusi, eske txertaketarekin kutsatzeak ari dira, ez badakigu eremu honetan txertaketa hasi dela sako, eta bertan kutsatzeak berantz doaz, ez? Orduan, da pixkat lehen ere esaten puntari bueltatzen, divulgazioa baino impactoa, ikerkuntza berak izan dezaken impactoa gizartera llegatzeko mesua, ikusi hau egiten txertaketak kanpainare babesten badegu, eta ikusten dugun datu egoekin, sinistu behar dugu dala bidea hemendik ateratzeko, ez? Hor, berez, kasu horretan, nik aukeratu baino, kasetaria kontaktatu ninduen, eta zenzian, nahi dut hau kontrastatu, ez? Eta askotan horrela badala. Eta hori, antzera ere, hartu dien neurri ezberdinekin, edo neurri hoien faltan egon dienean, horrek ze eragina izan duen, horren azterketa ere izan da, baita ere, transmititzea gizartari, barnelekuetan kutsatze asko gertatzen dira, eta da divulgazio bat nolabait eragiteko kontzientzia edo, zer gertatzen ari zen. Beraz, ez dakit oso ondo batzutan nola izan da gehiago, askotan zegoen datuen eskuragarritasunaren arabera, ez? Ordan datuak ailegatzen zian einean, jun aztertzen eta momentuak otzen, hau da, gaurko grafika hau jarriko dut, ze iruditzen zait datu hauek oso adierazgarria direla, eta horrela izan da. Esan duzu, gizartean eragin bat, sortzea, kontzientzia bat, edo alduntzea, nahi zuena kontzientzia, dana eragin bat, ez da, nahi dezu lortu. Uxunek ere aipatu du, neurtzen dituztela zeintzuk duten artikulok eta arrakasta gehiago, baina gizartera, baina iristen alda divulgazioa. Hau da, mentzaudezte, horretan aritzen zaretenak, eta neurtzen dira, baina, bizigera gizarte batean baita ere, jasotzen duguna, milaka eta milaka estimulo, informazio eta dena dalakoa, ez da? Benetan, zientziaren divulgazioak ze traba dauzka egunerokoan. Uxuneri begiratzen dio lehenengo, zezuek ia pixka bat aipatu duzu neurketa hori egiten dezuela, eta ez dakit, ze traba dauzka. Infoxikazioak, ez da? Esaten dalako batzutan. Bai, infoxikazioa, baina, traba natural bat, eta da guztiok ez ditugula gogoko, ero ez dugula jakimina, ero ez dugula interes oroaren gatik. Hau da, gai batzuei interesatzen zaizkie, horrelako gai batzuk, eta beste batzuk ez. Hau da, interesa, ere, murritza da, ez? Beste alde batetik, ez daukagu informazio guzti hori digeritzeko, ero informazio asko daukagu, eta orduan, zeri egiten diogu kasu, ero zeri egiten diogu arreta, gure interesekin bat egiten duen horri egiten diogu arreta, ez? Eta beste alde batetik, batez ere, gure sinismenekin eta gure bizitzan aurrera botatzeko irizpide horrekin bat egiten duten gauza askori, ez? Eta hurbiletik etortzen zaizkigun iturrietatik datozkigun gauzak, ez? Familiatik, ezagunetatik, eta hori, ez? Orduan, traba naturalak bat da interesa, interesa ez da laurokorra. Eta hori naturala da. Ez diot aurkitzen inongo, ez dakit, ez dut uste guztiok izan behar dugula guztiaren gatik interesa. Ez? Hori alde batetik. Eta beste alde batetik, egokitzea, ez da erreza egokitzea, divulgatzeko orduan eta formatu egokiak eta bideak aurkitzea. Ez da erreza gaur egun nerabe baten gana hurbiltzea, ero bestela
bueno, nire gurasoen adineko bikote batera, 80 urteko hamarkada horretan daudela, ez? Beraz, formatuak aurkitzea zeintzuk diren egokiak ero ez, hori ere sarri askotan hor katramilak izaten ditugu. Umeentzako tailerrak egiten, ero hitzaldi bat antolatu behar baduzu, badakizu zer publiko eta non antolatzen duzun. Ez da berdina liburutegi baten hitzaldi bat antolatzea, ero esaterako, ez dakit, unibertsitateko fakultate baten eta sail bati atxikitutako ziklo baten barruan, ez? Orduan, nik horrek esango nituzke. Egia da, badaudela ere beste traba batzuk, eta izaten da, hizkuntza ez, argiak izan behar gara, hurbilak izan behar gara, eta, badago zer bat, divulgatzaile bat, bera izatez divulgazio egiten du, baina lege gaietan eta abokatua da izatez, eta esaten du, kosta egiten dela, berak esaten zuen, gaztelaniaz esaten zuen, pasar de el cientifiquez al clarifiquez. Hau da, zientzieraz hitz egitetik argitasunez hitz egitera, ez? Eta erregistroak aldatu egin behar ditugula, eta horrek batzutan kosta egiten zaigu hori aldatzea, eta orduan erregistro aldaketa hori eta tonu egokia ere aurkitzea zailtasun bada. Guretzako behintzat, divulgatzeko orduan, horrek dira, esango nuke zerak, nagusiak behintzat. Divulgazioa, da, harremanetan jartzea, ez? Jende mota diferentea, ez? Orduan, ez da beti erresa. Usunek interesa aipatu du. Nik bai sinisten dute interesak ere bideratu egiten direla, edo gure gizarte edo honetan, baliabide material eta simbolikoak leku batzuetan jartzen direla eta beste batzuetan, ez? Hori oso gauza evidentea da, ez? Ez nahi, interes gutxi eduki dezaket nik Eurokopan, baina ontzaite ziur enteatuko naizela, ez? Orduan, hau sinplekeri bada, baina evidentzia bada, orduan interesak, beti bideratu daitezke, bideratu, edo lagundu, edo fokoak jarri, edo hori bat, gero hori egin eta gero, noski jende guztiak ez du zertan interesa eduki, edo haizu lasai bizi daiteke zientzia ezagutu gabere, ondo asko gaina, ez da ez. Baina, ez da erraxa iristen. Nik uste dute, publikora iristea, kanalak ere ez direla erraxa topatzen, tonuarena erabateko arrazoia du, zientziatik divulgaziora, baina gero divulgazio hori, segun ze xede taldera jo nahi dezun, ez da erresa, gazteentzat, zuek baino gazteagoentzat, gauzak egitea ez da erresa, edo guretzat ez da erresa, behar bada hori da problemetako bat, ez da? Guk orain badugulako olako proiektu bat, eta gabiltza, bueltaka, divulgazio saio bat egiteko, eta iristen egian konklusioa da, hitz egin dezatela beraiek. Basikoki xildu gaitezen da hitz egin dezatela beraiek, ez? Igual hori da pixkat ekartzeko edo eman espazio bat, ez hauta, baizik eman espazio bat, eta honen gainean zer honen gainean edo berba gaia ere ez baian jarri behar da, ez? Orduan, baina tonuarena importantea da, eta pixka bat aldala plan horizontalak lantzea, parte hartzeak lantzea, entzutea eta horrelakoak praktikan jartzea. Gu saiatzen gea edo gure txikian edo, ahalik eta kanal gehienak lantzen, bai? Alditugun guztiak eta gehiago, ez da? Eta alare badakigu minoritarioak garela edo izango garela, ez da? Baina, hor bideak zabaldu behar dira. Eta gero uste dut badagoela mesfidantza bat
gizartean, difusoa, ez dute konkretuki esaten, baina esko oso jasoa da, hori askotan esaten dizute, hori oso jasoa da, eta gauza batzuk esatezu, igual mundu diferentetan gaude, baina uste dute jasotasun edo exigentzia maila momentu honetan oso bajo daukagula. Hori ez du ulertuko 16 urteko batek. Bueno, seguru zaude? Ez da esan nahi baita ere beti xamurtzearen xamurtzea, ematen du ezin dela, bizitza konplexo da eta komplikatua da, orduan dana ez da horrela bizi, horri baina badu beste zerbait, eta iruditzen zait horretan ere, batzutan pose bat edo badela bizitza ez komplikatzeko, edo eskoletan hori sartu liteke, zergatik ez ez dakit, batzutan uste dut olako zerbait badugula gure gizartean, eta agian, eta bere behar bada, ez da horrela, baina ez da beste Europako beste gizarte edo beste komunitate batzuk edo ezagutzen dituzunean, igual somatzezu beste jarrera bat, beste nolabait maila onartzeko, ulertzeko, beste disposizio bat esateko, ez guk dakigu dana, edo zientzilari dakite dana, ez da entzulea, ez da ignorante hutsa, esan nahi dut hor, izan behar du, zubi edo puntu amankomun bate iristeko problemarik eluke egon behar, baina batzuetan, ez badago ere, nik uste dut, sortzen dela halako gustatzen zaigula batzuetan ignorantziaren apologia egitea, eta esatea, hori oso zaila, ez, badago, holako zerbait badugu batzutan. Oso azkarri, ez dakit, azkenean ea ailegatzen, ea iristen zaren publikoarengan, igual publikoari galdetu behar zaio, ez dakit, hemen kasu honetan, baina egiten duguna, igual zuen kasuan neurtzen bai dizutela errezago da, bestela egia esan zaila da jakitea iristen garen edo ez, hori beti da duda batez, hau egindako azken hau, ze erantzuna izan du benetan, ailegatu da. Eta ze traba dauden, ni batzutan beldurra ematen dit, adibidez, grafikak erabiltzean, pixkat lotuta esaten zenunarekin azkenan, ea formatu horretan jendea behar du, norainoko formakuntza behar du norbaitek, olako grafika bat ikusi eta ulertzeko, ez? Unibertsitatean dago norbait asumitzen da, bai, baina orokorrean publiko orokorrari jartzen badezu Twitterren grafika bat, koordenada XY, ez olako, segun edo datu akumulatiboak direnean, ez? Ez dela eguneko, baizik eta nola, ez, gertatu zitzaidan, eren egun bidaltzea kasetari bati grafika bat erabiltzeko hola, bazijola akumulatzen kasuak, eta esaten zen, baina nola da posible, azkeneko egunetan ez dute kasuek bera egin, nola da ari jarraitzen dula gora. Eske jartzen du goian, igual ez egon argi egi jarrita, ez da total, akumulatzen doan totala, ez? Orduan, baina nire ustez, eta esan desunarekin batera, momentu batzutan zaila suertatzen bada, olako zerbait jasotzea, ikustea, gure lana edo gure ekarpenaren parte bada ere, formato horiek gizarteratzea, gizarteari eskaintzea juteko ezitzen ere olakoak ikusten, azkenean badago informazioa olako formatuetan bakarrik transmititu dezakezula. Grafika bat konparatzen duela lehenengo olatu hori azkarrean gertatu zena, ustaiatik onaino gertatu denarekin, edo jartzen dezu olako grafika batean, non ikusten da, leheno, kriston goraka dagoen zela, eta bigarrenean mantxoago juntela, baina azkenean lehenengoarekin konparatua, hildako edo ospitalean bukatu dutenen bikoitza gertatu diela bigarren olatu xoabego honetan, ez badago grafika batean zaila da, hori transmititza. Orduan nik uste, jun behar dela ere, konpartitzen olako edukiak eta erantzun, adibidez Twitter badak aukera, jende aldi esola galetu, hau ez dut ulertzen, hori erabiliz. Esan duzu,
helduko jo orain zure adibideari, ez da, zerbait ekarri bali badu, ez dakit, divulgazioa, informazioa, infosikazioa, pandemiak, ez da, zenbat komunikabideetan izan kolaboratzen bakarrik ikusita, ez da, eta azkeneko urte eta piko honetan, gaia etengabe hor dago, informazioa jasotzen ari gara, gauza divulgatiboak, datuak, denetatik jasotzen ari gara, zuen ustez, eta gaiarekin lotuta, ez da, bai divulgazioarekin, bai alduntzearekin ere, zuen ustez, pandemia honetan, zer huts egin du, zuk esan dezu erain, adibidez batzuk grafika, edo ez da ulertzen, edo zer funtzionatu du, edo zer egin da ondo, eta ez hain ondo. Orokorrean, hau da, zerekin lotuta, komunikazioarekin... Izango litzateke, hau da, pandemiari buruz herritar bezala, ezta? Herritar bezala jaso dugun informazioa askotan kontraesankorra ere izan dela, hau ja esaten dut nik, zer divulgazioarekin eta algunduntze honekin lotuta, zer hobetu ziteken edo zer ikusten duzu, hau horrela ez, edo hau horrela bai. Gauza asko, alde bat, baina alere uste progresio bat egondala hilabeteak pasala, baliogarria, aurreratu da asko nire ustez komunikazioa kasetari eta divulgatzaile edo zientzialarien artean. Nire ustez hor asko, behintzan ere bizipenaren ikuspegitik, asko egon dira zubi asko elkarre elikatzeko bideak. Eta gaizki argi dago hasieran olako datu komplexu ez, kasos, incidentzias, normala denez, kasetari askoentzat hasieran zeuden oso galduta, hau nola, egunero ailegatzen zen sobredosi datuena hori nola komunikatu ez. Orduan argi dago hasiera batean kostatuz dala gehiago komunikazio hori medioetatik, hortan jakintza edo formakuntza esun jendea komunikatu berzun hori, baino oso positibotzat ikusten dut denborarekin nola jundiren, jende ezberdinarekin loturak sortzen eta datu horiek hobeto transmititzeko zesan edo kontestuan jartzeko hobeto lantzen jundala, ez? Orduan, ikuspegi hortatik, asko hobetu da nire ustez, eta orokorrean divulgazioari ere balore bat eman zaiola, ez? Hori ere nire ustez, gaur egun edo duela 2 urteko ikuspegia gizartearena, zientzia eta divulgazioarena, alde nabarmena da, iruditzen zait. Bai, nik uste dut, nolabait zientzia positiboen edo divulgazioak komunikabidetara salto egin dula, lehen bazegoen, baina asko testimonialago eta asko zerago, eta pandemia garai honetan, horra gertu dela, ez da, eta, geure paisajean, Hugo bat, edo Miren Basaras bat, edo Ana Galarraga bat, esan dut, egunero sartu zaizkigu etxean, eta sarritan zai egon gara, gainaz, ia zer esaten duten, ez? Nik uste dute pandemia honetan nolabait indar hartu duela zientzia positiboen beharrak edo garrantziak hartu duela. Alde batetik hori. Baita ere, indar hartu duela edo evidentzia bat gisa agertu zaigula, hori esplikazioaren zati badela. Esplikazioa esanet, oso humanoki esan da, sufrimentua edo heriotza edo numero bakarrik ez dutela esplikatzen. Ezin dela kuantifikatu sufrimendua edo zer eta hori beste alde batetik. Nik ero esango nuke, ni bentsat horrela bizi izan dut. Egoeraren muturrekoak neurri handi batean, eztabaida lasai, eztabaida alderdi diferenteen eritzien arteko eztabaida bat baitua gehatu dela. Nik uste dute, nik uste dut hori baitua gehatu dela,
hainbat eztabaida aparkatu egin direla, ezin direla mahai gainean jarri, eta nolabait dogmatizatu egin dela. Nabardurentzako lekua kendu egin dela, eta, bueno, honek preokupatzen hau, bereziki. Temporala barin bada, bale, barin bada olako parentesi bat, bale, baina uste dut hori gertatzen ari dela eremu publikoan. Eta gero, dago jakintza, dago divulgazioa, eta gero dago lehen aipatu duguna, eta denok ezagutzen duguna, eta da datu horien kudeaketa politiko-ekonomikoa. Eta hori ez da beste debate bat, debate bera da, baina hor ere, edo hor bereziki behar bada, hor baitu da, ez, igual ez da bai da, ez da. Datuak lehen esan duguk, ez da, datu asko ez direla eman. Bueno, datuak ez direla eman ere jakin inberda. Publiko bezala berba hori ere ez dakizu, ez? Eta nik uste dut, lehen eusunek aipatu duen bezala, denoi gertatu zaigula, informatiboa ikusten egon, datuak entzun, urrengo gunean datuak entzun, eta denok esatea, eta zer. Eta ohartzea, kazetari bera ere, ez dakiz zer esaten ari den. Osa, ez du, bai, hau da 2, hau da 4, hau da 6, bai, horrek zer esan nahi du? Zer esan nahi du horrek, ez? Eta uste hori behin eta berriz gertatu zaigula. Orduan, zientziak hartu du bere presentzia, uste dut divulgazio lan handi bat eta divulgadore oso onak agertu direla, baina hala ere, horko divulgaziotik, bastakit, miren basara sentzutetik, ondorengo urrats informatiboan zegoen saltoa, en fin, inkoherentzia edo ez dakiz zer, hainbestekoa izan da, hainbestetan, ez? Hainbetekoa izan da, pixka bat, sobreinformazio bat ere, sobreinformazio bat baino gehiago, agian halako, esango genuke, ezintasun bat ere sortzen duela, ez? Nolabait, ulertzen banoa ulertzen, badator divulgatzaile esplikatzen dit, eta gero hor zulo badago, eta agertzen zara beste pantaila batean esatezu, berriro, pantaila horretan gaude, ez? Eta hurrengo egunean berriro antzeko gauza bada. Egia da dena ez dela arrazionaltasun hutsa, esan nahi dut, eta elementu asko daudela erabakietan eta hartu beharrekoetan, ez? Baina, egon zaitezke ados edo ez, erabakiekin. Baina, bai da importantea, datuak eta datuen interpretazioa ondo ematea, ez? Eta uste hori nahiko basikoa dela, eta kasu askotan ez dela gertatu. Orduan, bada pixka bat, herritarrak ere neurri batean umetzat tratatzea, ez? Ez da ulertuko, ez da gazu jakin beharrik, hori beste kontua da, ez, erabakiko dugu, ez da, esan, ikusiko dugu, gero. Gauzatxoa eskar bat akarrik, nik uste hor gertatu dena, azkeneko puntuarri lotuta, espero degula kazetariak izatea adibidez, divulgatzaile baten gaitasun bera. Baina ez gera konturatzen, eta ni hori da gauza bat denborakin ikusi dela, kazetari asko, bi arazo daude, bat da nahiko prekarioan ari diela lan egiten, azkenean gure ikertzaile askoen kondizioa baino txarragoetan, eta ez dakate ez denborarik, ez da prestatzeko berria, oso tarte txikiak dituzte garatzeko egin behar dutena, eta beste da, aurretik ere formakuntza zientifikorik ez dute, baina ari dira transmititzen, edo jarri zaie karga bat transmititzeko, gizartearengan eragin handia izango zuen informazioa, eta zuten jakintza ez da zer jasotzen ari ziren, ez da nola transmititu, eta nik hor usteetik garrantzitsua dela etorkizuneako, eta hori da orain arte oso gutxi landu dana, lehen esaten ari zinena. Zientzia, divulgazioa ez du izan lekua kazetaritzan, edo oso murritza izan da orain arte. Ez da existitzen figura, beste herrialde batzutan daude zientziako herrialdeak. Hemengo egunkarietan, zientziako herrialderik, egunkari handiren batean ikusiko dezu, baina gehienetan ez dago zientzia horriak, ez dago kazetari zientifiko lana bezala. Orduan, azkenean zientziari buruz idazten du norbait, ikasi dula auskalo zer, ez? Orduan hori da nire ustez, etorkizunerako zientzia mundutik bilatu beharko zela modu bat bultzatzeko kazetaritzarekin lotura estuago bat. Ze hori gabe, olako egoera batean, horrelako
desinformazio edo informazio nahasia ematen da, ez? Osa, bai, komunikabideen aldetik eta inkluso esango nuke gobernantzaren aldetik ere, ez da egin gobernantzaren aldetik komunikazio oinarrituta benetan ibedintzetan, izan da, ez, orduan, bueno, zintzilariek badezue etorkizunerako beste bide bat nire ustez dela hori komunikazio, baina, alere, lortzen da hori bultzatzea ez modu hain prekario batean. Nik enien kazetariei errua bota nahi uste du sistemarena dela gehiago. Eta behar bada kazetari prekarioenak lan hobeto egin dute beste batzu baino. Ez da kazetari batek ez du ulertu, ez da kazetari horrek ez dezan ulertu, ez kazetari horrek uler dezan jendeak ez dezala ulertu kontatu, bazpa ere. Uste dut, ez gaudela urruti, hemen beste tesi bat dago, baina ez gaudela oso urruti hortik kasu batzuetan. Bai, bueno, egia esan komunikazioaren inguruan eta nik sekula disfrutatu egin dut sasoi honetan. Tamalgarria da hori esatea, baina, bueno, egon dira egunak non asko azarratu izan naizen, eta adibidez, bueno, sarean eta nabaritu omen zen, eta esaterako, bueno, ez dakit ezagutzen duzuen, baina Koldo García genetistak behin bidali zidan mezu bat Twitterretik esan ez uzune, azarre zaude ez desanien, bai, azarrenago. Oso azarrenengoen. Azarrenengoen batez ere erakunde publikoekin egiten ari ziren komunikazio ero nolako estrategia eramaten ari ziren ikusirik eta, bueno, zutu egiten nintzen, baina uste dute zuela ezertarako balio izan. Egin dira gauza asko ondo, eta gauza asko adibidez, Hugo bezalako figurekin, Ana Galarraga, Miren Basaras aipatu duzue, Guillermo Quindós, Lucía Gallego, hor egon dira hainbat figura, ez? Osasun arlotik, ero nolabait biologia, mikrobiologia eta farmazia eta horrelako alorretik, ibili direla hor lanean, eta baita ere beste alor batzuetatik, ez? Sindemia zer den, hau da, pandemia hau osasun krisi bat baino gehiago dela, eta hori azaltzen eta lotura horrek adierazten ibili diren beste hainbat figura ere, ez? Eta uste dut erronkari eutzi egin diogula, hartu egin dugula erronka, eta sekulako, hor profesionalak egon direla, azaltzen, testu inguruan jartzen informazioa, eta zenbakietatik gehiago, harago joaten alegindu direnak, ez? Eta esango nuke sekulako lana egin dutela, eta benetan txalogarria izen dela. Badaude ere medio batzuk ere horrela ibili direla, eta kazetari batzuk ere sekulako lana eta jarraipena egin diotela. Sistemari dagokionez, zer egin dugun gaizki? Aurreko akatzak errepikatu egin ditugula, eta batez ere horrezaterako 2019an beste pandemia bat egon zen, eta izan zen, hegaztien gripeari lotutakoa, batez ere Frantzian jarraipen handia izan zuena, eta egin dugu beraiek egin zuten berdina. Hau da, pandemia hau zuzenean bizi izan dugu, eta zuzenean eman dugu. Eta nola baiteko alerta ero zain egoteko zantzuak bihurtu dituzte alarma egoera baten. Lerroburu batzuk izan dira oso alarmistak. Eta sistema aipatu du Loreak, eta komunikazioaren sistemak baditu horre ardatz batzuk, eta da lerroburuak bilatzen dituela, titularrak, eta titular horiek nolabaiteko arreta beraganatu nahi dutela, ez? Eta zelan beraganatzen dute gure arreta? Gure sentimentuei deiadarra eginez. Beldurrari, baliteke ere kasu batzuetan esperantzari, baina holako gauzetan, ez? Oinarrituta. Beraz, errepikatu egin dugu, aurrean, 2009an, Frantzian gertatu zen, eta Europako beste herrialde batzutan gertatu zen, berbera errepikatu egin dugu.
Horrek zer suposatzen du? Orduan ere nekea sortuarazi zen, sortuarazi genuen, eta orain ere nekea sortu dugu. Informazioa asko eginda, asko egonda, eta kalitate kaskarrekoa ere horrela. Medioek ez duten jorratu irizpide batzuk eta esanez, oneri nola egingo diogu aurre. Eta adibide bat ipiniko dizuet. Ez da berdina esatea, birusa edatu egiten da, birusa edatzen dugu. Hau da, birusa edatzen da, nolabait gertatzen da, gelditzen da, horrez. Zerbait guretik kanpo dagoen zerbait. Baina, esaten badugu, guk edatzen dugula birusa, gu integratzen gara horretan. Beraz, egonda lerroburuek bai izan dute horrelako joera bat non ez gintuzten sartzen egoera honetan. Baizik eta arazoa hor dago, gure inguruan dago, baina nolabait guretik jartzen zutena. Eta hori nahiko gerora, ikusi diren hainbat portaeretan eta arriskuaren pertzepzioan eta horrek eragina izan du. Esango nuke horrek izan direla, ez dakit, gaizki egin ditugun gauzetariko batzuk, baina gauza ondo ere egin ditugu. Komunikazio esan dagigun orokorra eta instituzionalari dagokionez bi mai inguru beharko genituzke. Esaterako, berandu ibili dira, oso informazioa azalekoa eman dute, ez dira joan harago, hau da, biharamunean zer gertatuko da. Oso estrategia desberdinak ikusi dira munduan zehar, eta bat da Zelanda berrikoa. Zelanda berriko estrategia izan zen, etorkizunera begira egin zuten kanpaina, informazio kanpaina, eta beraiek lan egin zuten biharkora, biharko hori irudikatzen eta horra heltzeko komunikazioa bideratzen. Jarri zuten fokua nolabait esateko transmisio komunitarioan eta hori eteteko, eta horren bidez irudikatzen zuten etorkizunean egoera hobe baten egongo zirela. Eta hemengo komunikazioa izan da une bati erantzuna emateko komunikazioa. Kanpaina batzuk oso berandu etorri dira. Kanpaina publikoak telebistan ikusi ditugu, eta ez dira egon testu ingurura egoera jakin bati lotuta, eta izan dira oso ikuspegi laburrekoak. Hau da, ez dute jarri helburua biharamonean, baizik eta eguneko informazioa bakarrik ematen zuten, eta uste dut hori ez dela egokia, nire ustez behintzat. Beno, bai, Hugo. Ez geratu zain gauza bat nahi nula. Aipatu dezuleno, zientzia datuetan egondala fokoa jarrita eta sufrimenduan eta beste arlo batzuk igual ez ditula landu nolabait zientziatik kanpo geratuko balira bezala, baina ez gaizki ulertu dut igual, bale. Nahi uste zientzia azkenean badala gai bai datuen jarraipen eta interpretazioa aztertzeko, baina baita ere arlo sozialak eta beste arloak, aztertzeko, hausnarketa egiteko eta proposamenak egiteko zientziaren ikuspegitik horiek, baita, bueno. Bai, ados. Bai, enon zientzia horrek aparte esan nahi dut, askotan numeroen bueltan asko ibili garela, eta igual beste, zientziaren barnean baita ere, baina giza zientzien barnean, igual gutxiago landu direla. Esan numeroek sufrimentuan berri ez dut ematen, edo, gauza nik uste du larriak gertatu zaizkigula guri gizarte honetan, adibidez, bakarrik hiltzen ustearena, gauza bada numeroak, arriskuak, kutsaketa arriskuak ez da izan bestea, eta beste gauza da,
zientziak horri ere erantzun behar diola, hori esan nahi nuen. Baina, divulgazioan igual gutxiago ikusi dela hori. Seguraski, igual, kontestu eta analisi eta zea gehiago eskatzen duen zerbait delako, ez? Baina hor badaula parte bat gutxiago ikusi dela, egon garelako eguneko datuen gainean, eta orain hau, eta ez da izer, eta orduan, igual denbora bat pasa behar da, eta pentsatu behar dugu, eta orain, hor gertatu denaz, nola eragin digu persona garen heinean, ez? Eta talde garen heinean, ez? Hori esan nahi nuen, baina. Jakin beharko zen, igual ez direlako hain aktibo izan, gauza batzuk, aipatu esan bezala zuke ere, bai landu dira, ez? Osa, egon da jende arloa askotakoa medios berdinetan azterketak egiten, baina igual kuantitatiboki bai da egia aktiboagoa izan dela zientzietako, bizitza zientzietako ekarpenak eta besteak ez direla hainbeste ikusi. Momentuko urgentziaren igual baina beste ere urgentia zen, baina igual pentsatzeko eta ez dut uste itxoin behar denik ere, ez? Hor adibidez, liburutzuriaren kontestuan egon landu dira, ez? Arlo ezberdin horiek, eta azkenean horrera erakarri genuen jendea ja aktiboa zela plazan, hori biltzeko zenbait jende izan zen, ikusi dut, ezakin hori idatzi du honi buruz, goazen berarekin kontaktuan jartzea, bere ekarpen ere, eta azkenean dena da zientzia, baina bai da egia, igual, edo komunidade, bizitza zientzietako komunidade aktiboagoa dakago, izan diteke, edo gehiago gara, baina ez dut uste, ez litzateke izan behar, edo nolabait ikusgarritasun gehiago eman digute arloietakoei, bestei baino. Momentuko urgentziak igual bai hori ekarri du. Igual denok bilatzen genuen baita ere, zenbakiaren interpretazioa, zenbat sartu dira, zenbat irten dira, zenbat daude, zenbat, ez? Igual momentu hori. Izan daiteke hori ere, ez? Datuak eskuragarri ez badaude, zailago da egoeraren azterketa bat egitea, ez? Eta beste datu horiek bai zeuden egunero guzienak, baina osasun mentalaren lotutako datuak, igual ez dira ineskuragarri izan, izan daiteke hori ere. Bukatzen joan behar dugu, Bai. Ni galdera norbaiten galderen bat egitearen nahiko nu, baina, galdera ematen naiz. Komunikazioaren inguruan eta, tarte honetan gertatu izan den guztiaren inguruan, egia da, gauzak gaizki egin direla, batzuk gaizki, beste batzuk ondo, eta, autokritika ere uste dute egin beharra dagoela. Divulgazioaren alorrean gaizki egin dugu esaterako sortu direlako ero badaudelako figura batzuk non informazioa eman duten ero behintzat alegindu dira helerazten, baina oso modu gitxian eta izan da abade baten lana izango balitzateke moduan, ez? Pulpitotik esanez zer den ona ero zer den txarra, ero nondi jokatu behar dugun, egon dira horra hotz batzuk, pontifikatzen ibili direla, eta ez dut ustez momentua zenik, ez egokia zenik, ez estrategia egokia zenik, ez? Eta orduan esango dut hori, guk ere autokritika egin behar diogula gure buruari, esan ez, zelan egin dugun lan hori, eta zer nolako tonuarekin, eta zerako jarrerarekin egin dugun, ez? Baina bai, pontifikazioa ere egon dela, eta hori gaizki egin dugu. Ez dakit badakaten edo galderantzako tarten bat edo, irikiko dugu, ezta? Baten bat badaka? Olatz, zesate jazu? Bai. Biran, han badago...
Pandemia eta gero, balorazio hau mantenduko den, edo berriz ere itzuliko garen, ez entzutearen jarrera horietara. Eta zentzu horretan, ez dakit komentarioak baldin baituzue horren inguruan, eta baita ere galdetu nahi nizuen, zein estrategia landu ahal ditugu ikerlarion lana baloratzeko, baina arlo guztietan, gizartearekiko, politikoki, ekonomikoki, eta bar. Eskerrik asko. Nik esango nuke ezin da jakin oraindik, baina epe ertainean honek eragina izan dezake ikuspegi hori gizartean dagona erabakitze guneetara pasatzen bada, eta erabakitzen bada ikerkuntzarako adibidez bikoiztu beharko zela inbertsioa, beste herrialde batzutan egiten den bezala, hemengo bikoitzak atela. Lehenengo parteari buruz, hor nik refleksio bat dakat, ez dakiz ze puntura arte, eta konparazioa egin duzu, ikerkalariak gaur egun eta sanitarioak hasieran. Nik ordu dauzkat, ze puntura arte, espontaneo izan zen, gizarte bezala, txalo horiek egin genitunak, ze puntura arte zen espontaneo, edo zen modu bat, sistema berarena ziurtatzeko begikate horrek ez zuela utz egiten. Eta ordea, ikerlariekin gertatu dena, ez dut uste hain bideratuta izan denik, sensazioa dakat. Baina, hor airean usten dut, txaloena da zerbait, Italian hasi zirela, gero hemen egin zen, Ingalaterran egin zen, eta estatu herrialde bakoitzan egiten zen, bakarrik bertan gertatuko balitz bezala, irakurtzen zenun berriak, eta ematen zuen bakarrik, han egiten zutela txaloena, baina izan da oso gauza zabala, orduan ez dakitze puntu artea, espontaneo izan zen hori, eta horren ondorioz, beruntz junden hori, horren ondorio izan zitekela ere. Ikertzaileen lana baloratzeko erantzunik badukazu ez, bukatzeko behar debuta. Nik esan nahiago nuke pandemia honetatik zerbait ikasita dateako bagina. Eta besteak beste, ikertzaileen prekaritatea eta oroar jakintzaren, eremu osoaren, aintzat hartzekoa, badela ondo demostratua dagoela, ez daula berriz esan beharrik, eta hori balitz. Eta pandemia honek gauza gure miseria asko bilutxik utzi gaituela, eta ea gai garen pixkat jazteko. Baina, nien naiz oso esperientzetxua, eta ez da ize pasako den. Baina, lortzen den guztie eskatuta eta borrokatuta izango da. Hola, eman da, du daitet. Ikertzaileen lana baloratzeko nik esango nuke lehenengoko pausua izan behar dela zuen eskutik etorri behar dela eta kanpora atera behar zaretela. Eta kanpora zer esan nahi dut, plaza publikora. Hau da, zuek egiten duzuen hori aintzat hartzeko ezagutarazi egin behar duzue. Ez dugulako ezagutzen. Esango dizut esaterako gure bulegoan 15 etortzen direla 50 ikerketa, eta horrek 50 ikerketa dira jakintza alor zehaz batzueri dagokien ikerketak direla, eta argitalpen jakin batzuetan argitaratzen direnak. Imaginatu zenbat gelditzen diren horratzean. Zenbat doktorego tesi irakurtzen diren. Zenbat txosten, zenbat gradu amaierako lan, zenbat master amaierako lan, eta horrek danak eskutuan daude. Eta esango nuke, lehen pausua dela zuek jakinaraztea, zer egiten ari zareten, eta horko gakoak. Esango nuke, 28.000 zer daudela, aldizkari zientifiko, indexatuta daudenak, hau da, datu base handietan eta indexatuta daudela. Eta horiek gutxi gora bera, eta urtero gutxi gora bera, 3 milioi artikulu, zientzia artikulu argitaratzen direla. Hori handan, ikaragarria da, non gelditzen dira. Tiraderetan,
biltegietan, aldizkari horretan, eta aldizkari horretako prentza bulegoak ez badu egiten ohar bat zure ikerketari buruz, edo zure artikuluari buruz, geldituko da zenbaki horretan, eta bere ikusgarritasuna izango da, oso txikia beraz. Nik guztioi animatzen zaituet, zuen lana baloratzea nahi baduzue, hasi zaitezte zuen lanaren berri ematen. Badakit badituzuela beste 1000 gauza, baina esango nuke lehenengoko pausua eta garrantzitsuena hori dela. Beraz, animo. Hori da, animo horrekin, bukatuko dugu, zeia gabiltza estu. 1000 esker, Xune, Lorea, Hugo, plazer bat izan da, hemen jarraituko genuke hitz egiten, baina eguna ere luzea izan da, orain gaina saio osagarria datozte, bakoitza toki batean ere joan behar dugu, beraz, 1000 esker, hemen geratu zareten guztioi, eta horren arte, 1000 esker.